Behin batean, omen ziren inurri bat eta txirrita bat. Uda zen eta bero handia egiten zuen. Hala ere, inurria oso langile zebilen negurako janaria pilatu eta pilatu. Ogi apurrak, fruituak eta topatzen zituen janari guztiak eramaten zituen bere etxera. Sargori egiten du gaur. Esan zuen izerdia lehortuz. Baina zer egingo diogu? Lanean jarraitu beharko dugu negurako janaria pilatzen. Inurriaren aldamenean txirrita bat bizi zen. Txirrita oso alaia zen, baina ez zitzaion lan egitea bat ere gustatzen. Nahiago izaten zuen eguna alferkeria gozoan kantari pasatzea. Dindon, dindon, dagoenean, bonbon, dindon, dindon, ez dagoenean egon, eta hor konpon, Mari Anton. Udako egun behero haietako batean, inurria goizean goiz hasi zen lanean, eta egunero bezala, han ikusi zuen txirrita. Egunon, txirrita jauna, gaur ere ez alduzu lanik egin behar. Ez horixe, erantzun zion txirritak. Bero handiegia egiten du gaur lanean hasteko. Bihar edo etzi, akaso? Baina orain janaririk biltzen ez baduzu, zer jango duzu neguan? Tokitan dago negua, esan zion burlaka txirritak. Orainik asko falta da horretarako. Zuk egin lan nire partez. Inurriak ez zion ezer esan, eta lanera joan zen isili-isilik. Eta lan egin zuen egun osoan negurako janaria bilatuz. Pasatu zen uda eta etorri zen udazkena. Haize handia zebilen eta arboletatik hostoak eta haziak erortzen hasi ziren. Inurriak haziak bizkar gainean hartu eta etxera eramaten zituen. Bitartean, txirritak bat ere lanik egin gabe jarraitzen zuen. Kantari ematen zuen egun osoa. Gaur ere ez alduzu lan egin behar, txirrita jauna, esan zion inurriak. Haize handiegia eta bil gaur lanean hasteko, erantzun zio barrez txirritak. Baina orain janaririk biltzen ez baduzu, zer jango duzu neguan? Lasai, hasiko naiz lanean bihar edo etzi, esan zion burlaka txirritak. Pasatu zen udazkena eta etorri zen negua. Hotz handia egiten zuen eta inguru guztiak elurtuta zeuden. Etzen giro kanpoan, baina inurria lasai zegoen nahi adina janari zeukan eta etxean. Haze eguraldi petrala, etxe barruan gozo egoteko giroa egiten du gau. Neguko egun hotz haietako batean, norbaitek inurriaren etxeko atean kas-kas jo zuen. Inurriak zabaldu zuen atea. Eta han ikusi zuen txirrita hotzez dardarka. Kaixo, ze berri du txirrita jauna? Inurri, favorez, laguni ezanazu! Erregutu zion txirritak negarrez. Ze gertatzen zaizu dardarka zaude? Esan zion inurriak. Ez dut jatekorik, inurri. Bila eta bila ibili naiz, baina alferrik. Negua da, eta ezin dut ezer aurkitu. Erantzun zion txirritak dardarka. Inurriak kopeta iluna jarri, eta haserre xamar esan zion. Aski, neguan oso zaila da janaria topatzea. Ezan nizunik esan janaria pilatzeko negurako. Bai, baina nahiago nuen kantuan aritu. Eta gerorako uzten nuen beti lana, esan zion txirritak. Geroa, alferraren leloa, kargu hartu zion muturra okertu inurriak. Txirritak favorez laguntzeko eta laguntzeko eskatzen zion negar malkotan inurriari. Lagun
Hori ez badazu favorez eta mesedez inurri! Bestela goseak hilko naiz! Ez dakit ba. Esan zuen inurriak zalantzaz. Pixka bat haserre zegoen txirritarekin. Zin egiten dizut urrengo urtean lana gogotik egingo dudala. Benetan inurri, nire hitza duzu! Agindu zion txirritak. Inurria bihotz honekoa zen eta txirrita zerrukitu egin zen. Pentsatu zuen txirrita ez zela gaiztoa. Alferra eta kaskarina izatea, horixe du txarra honek. Esan zuen bere artean. Baina oso alaia da eta ederki pasatuko genuke negua biok elkarrekin. Jarraitu zuen esaten bere kolkorako. Txirritak ate aurrean jarraitzen zuen dardarka. Gero eta hotz handiagoa zeukan eta ezin zuen gehiago. Eta zer? Utzi behar aldidazu sartzen edo ate aurrean eduki behar nauzu hotzak eta goseak hilarte? Galdetu zion txirritak erabat etxita. Ondo da, sar zaitez barrura. Etxean nahikoa janari dago biontzat. Mila esker, inurri! Eskerrik asko! Esan zuen pozik txirritak. Utzi eskerrak emateari, eta datorren urtean kontuak gara izatera. Erantzun zion inurriak. Bai! Datorren urtean lan asko egingo dut, ikusiko duzu! Txirritak eta inurriak elkarrekin igaro zuten negu hura. Txirrita pozak zoratzen egon zen inurriaren etxean, bapo asko jan eta edanez. Eta inurria ere zoriontsu izan zen, txirrita oso laguna alaia zelako. Hori ala bazan edo ez bazan, zer den hobea, zuk esan. Txirrita izan, ala inurria izan.